2021ko urrizen 12 da, Hispanidadien egun nazionala. 529 urte dira Espainiako inperioak Hego Ameriketako etnizidizua abiatu ebala. Eta 529 urte eta gero, halan ospatzen jarraitzen dabe. Ukazinoia eta inposizinoia arrotasunez bizi da bezen estatua da Espainia. Hego Amerikan indigenak eraile bezen supremazismo arrazistan dauko oinarriz da, egun mugak zarratu eta euren herrialdietatik ihes etxera behartu da bezen estatu ustelak.